Gaur Euskal Herria Bilduren izenean hainbat erreflexio konpartitu nahi ditugu zuokin guztiokin. Lehena eskerrak emateko. Oso egoera larri baten aurrean euskaldunok frogatzen ari gara berriz ere, gure komunitateak frogatzen ari da berriz ere, kapaz garela aurre egiteko erronka guztiei beti egin dugun bezala. Ardurarekin eta heldutasunarekin. Ez gera alarmistak izaten ari, baina arduratsuak bai. Eta uste dugu horrek konfiantza ematen digula etorkizunean. Gure komunitateak gaindituko du krisi larri hau. Ez dena bakarrik sanitarioa, baita ere sozial eta ekonomikoa dena. Baina aurre egingo diogu alarmismorik gabe, bai, baina heldutasunarekin eta ardura guztiarekin. Eta beraz, harro egon gaitezke gure komunitatetaz. Beraz, mila esker horregaitik. Bigarrenik, gaurko datuak. 502 infektatu gehiago Euskal Herrian eta 16 hildako gehiago. Propagazioa ez da eteten, eta hori da datua. Ez dugu datua ematen inor alarmatzeko, ematen dugu errealitatea nolabait ere gordinki hori delako. Eta gure ardura da errealitatea gordinki ere trasladatzea, egiten ari garen bezala. Gaur 10-etan, gaur igandea izanik 10-etan, milaka langile bere enpresetara jungo dira, bere lantokietara. Eta bihar guztiak jungo dira bere lantokietara. Eta horrek kezka sortzen ari da. Kezka larria. Langilegoak ez dakielako bere osasun eskubidea ziurtatuta dagoen edo ez. Eta kezka hori oraindik handiago egiten da, badakitelako bihar langile guzti horiek konpartituko dutela lantegia, konpartituko dutela komedorea, jangela, konpartituko dituzte aldagelak, dutxak eta bar. Eta horrek esan nahi du, jende guzti horrek baduela kezka bat lanera juterakoan, eta kezka hori areagotu egiten zaiola etxera bueltatu behar direlako, eta etxean berriz ere familiarekin egon behar direlako. Hau ezinezkoa da. Nola ulertu daiteke asteburu osoa etxean egotea eta bihar dozenaka milaka langile lantegitara jutea, transporte publikoan elkar egotea, jangeletan, aldageletan, hau ez da oso zentzu arruntekoa. Horregatik guk aspaldi egiten dugun bezala, gauza bat planteatzen dugu argi eta garbi. Badakigu badala eztabaida bat ekoizpena eta osasunaren artean, eta gu osasunaren aldekoak gera. Apustu hori egin behar baldin bada, apustu osasunaren alde egin behar da. Inongo zalantzari gabe. Badakigu honek kalte ekonomikoak sortzen dituela, baina badakigu ere, ahalik eta lasterren hartzen baldin baditugu hartu beharreko neurriak, kalte ekonomikoare txikiagoa izango dela, porque azkenean behartuta egongo gara hori egitera. Horregatik gaur berriro diogu, kontuan hartu dezagun munduko osasun erakundeak planteatzen duna, kontuan hartu dezagun Italiak egin berri duena, kontuan hartu dezagun zientzilariak, 100 zientzilarik, orain dela 2 egun aipatutako eta egindako rekomendazioa eta aholkua dena gelditu egin behar da. Horregatik esaten dugu, gure herria zaintzeko, gure herria gelditu egin behar da, hein handi batean. Eta zentzu horretan esaten dugu, ezinbesteko ez den jarduera presentzial oro eten egin behar dela. Ezinbestekoa ez den jarduera presentzial oro eten egin behar da. Eta eten egin behar da lehenbailen, gure osasuna dagolako jokoan. Horregatik berriro diogu, ez egin kaso Euskal Herria Bilduri, egin kaso zientzilari, Italiak hartu dituen neurriei, munduko osasun erakundeak gomendatzen duenari. Berriro diogu, mesedez eta arren, lehenbailen dezagun hartu beharreko erabaki hau, ezinbestekoa ez den jarduera presentzial oro, eten egin behar da eta jendea etxean gelditu behar da.